Zerutik, Nafarroa edonor liluratzeko moduko inguru eta istorioz gainezka ageri da. Pirinioetako gailurren eta Bardeako basamortu hipnotikoaren artean, arroila sakonak eta gariz beteriko itsasoak bereizten dira. Nafarroako erresuma handiaz mintzo dira gazteluak, gerlari, jakintsu eta artearen maitale ziren monarken erreinuaz. Bidexka eta kaleek Jakobinoen erromesaldien arrastoak gordetzen dituzte. Hemen jaiotzen euskara, gure artisten inspirazio iturri den lur dibertso honetan. Hau ez da bidaia soil bat, hau begirada bat da, zerutik herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itsaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du. Gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria. Nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Nafarroa iparraldetik hegoaldera zeharkatzen duen abentura honetan, Doneiakue bidearen zati bat egingo dugu, historia eta natura ikusgarrian nagusi diren lurraldean barrena. Baxe Nafarroarekin mugan, luzaide da Nafarroan barrena doan Doneiakue bidearen hurrengo urratsa. Ibainetako aldapei ekiten hasi aurretik, Erromesek 300 biztanle eskaz dituen Pirinioetako herri zoragarri hau igarotzen dute. Naturaren berdea eta tradizioa, Doneiakue bidearekin elkarbizi diren ingurua. Jorge Oteizaren eskulturak omenaldia egiten die Erromesei. Pirinioetako mendateak 1200 urtez baino gehiago Erromesen zeharkaldien lekuko zuzen izan dira. Mugatik gertu, konkisten aurka babestu gintuzten gotorlekuen aztarnak daude. Baita mendate ugari ere. Lepo eder da esate baterako, ibilbideko garaienetako bat. Ibainetan ekingo diogu bideari, Erromesek utzitako arrastoen atzetik. 1000 metroko altueran, eguraldiak teilatuen forma bera ere baldintzatzen du. Ibainetako Salvatore Baselizaren ondoan, Errolanen monumentuak gure historiaren parte nahitaezko bihurtu den gudu bat oroitarazten digu. Basora sartuko gara. Orreagako gudua gertatu zen Basora. Nafarroako historiako batailarik epikoenetako bat izan zen hura. 778ko abuztuan, Iruña erre eta Suntxitu ondoren, etxera bidean, Pirinioetatik pasatzen Karlomagnoren armada. Pasabide estu batetik igarotzen ari zela, goialdetik, baskoi talde batek harriak jaurtizizkion armadaren erretaguardiari. Errolan, Karlomagnoren iloba zen armadaren buru, eta bertan suntxitu zituzten bera eta gainontzekoak. Baskoientzat garaipen handia izan zen hura. 3 mende geroago, Errolanen kantak bildu zuen bertan gertatutakoa. Erromesentzako aterpea da Orreaga.
Ezagutzaren bidaia eta erronka pertsonala da bide hau, gorputz arimarentzat elikagai. Orreagako kolegiata dago bertan. Multzo arkitektoniko erraldo jonek 14 eraikin erlijioso eta zibil batzen ditu. Orreagako museoak gordetzen duenak balio simboliko handia du. Kondairak dioenez, 1212 urtean, Nafarroako errege Antxo Azkarrak Navas de Tolosako gudu historikoa irabazi zuenean, Al-Nazir kalifaren kanpalekua babesten zuten kateak eta haren turbanteko esmeralda ekarri zituen gerra harrapakin gisa. Biak Nafarroako armarriaren parte bihurtu ziren eta hemen gordetzen dira, Antxo Azkarraren hilobiaren ondoan, altxorrik ederrenen pare. Egin dezagun aurrera. Auritzera iritsi aurretik, sorginaritzaga zeharkatu behar da. Sorginen ariztia. Akelarreak antolatzen omen zituzten hemen eta konjuru ilunak egiten. Bilkura horiekin, errotik bukatu zuen Pedro Balantzak Nafarroako erresumako errege abokatuak. 5 pertsona errezituen bizirik Auritzeko plazan. Gero, arizti hori, ustezko indar ilunetatik babesteko gurutze bat jarri zuten. Prozesu hura 1525 urtean izan zen. Goitik ikusita, eraikuntza jostailu bat ematen du Auritzek, bere bloke zuriko etxe, teilatu inklinatu eta leiho simetrikoekin. Hemingwayren hitzetan, herria, Pirinioetako lurralderik basatienean dago kokaturik. Bere inguruek zirrara eragin zioten idazleari. Ehiztari eta arrantzale petoa, beti esperientzia berrien bila zebilen gizona. Hark ere jaurti zuen amua Urrobi ibaiko urrotzetara. Zubiri da gure urrengo geltokia. Zubiaren hiria, Zubiaren herria. Arga ibaiaren urek erdiaroko harribitxi arkitektoniko hau zeharkatzen dute Iruñerako bidean. Zubiriko zubiari Errabiaren zubia ere esaten zaio. Tradizioaren arabera, gaixotasun hori zuten animaliak, erdiko zutabeari 3 buelta emanez sendatzen ziren. Antza denez, botere magiko hori azpian lurperatuta zegoenak ematen zion. Santa Kiteriaren gorpuzkinak daude bertan. Amorrua sendatzeko gai izan behar zuen emakumearenak. Zubiritik oso gertu, Urdaitz herrian, erronka bitxia dugu zain. Herritar batek landare laberinto bat landatu eta zaintzea erabaki zuen, 6.000 metro kuadrokoa. Bere hostogorriek airetik soilik ikusten den irudia marrazten dute, San Ferminena. Eta ez beti, hilabete batzuetan baino ez. Naturak kolorez aldatzea erabakitzen duenetan. Une batez, bidetik aldendu eta Irunberriko arroilaren edertasunean murgilduko gara. Nafarroako Pirinioen bihotzean sortzen da, ur beltzaren eta ur txuriaren ur bizigarria. 2 ubide horiek dira, bat egitean, Irati ibaia sortzen dutenak. Bere zurrumurru gardenak, estenatoki zoragarri bateraino garamatza, hein handi batean, bere lanaren emaitza dena. Irati ibaiak milaka urtez, etengabe zizelkatu du kareharrian Irunberriko arroila ikusgarria. Garai batean, ibaiaren 2 ertzak Deabruaren zubiak lotzen zituen. Kondaira baten arabera,
deabruak berak eraiki zuen. Hondatu zuten akordea frantziarrak izan ziren, independentzia gerran. Irunberriko arroilaren parean Ledeako erromatar bila dago, benetako altxor arkeologikoa. Kasualitate hutsez aurkitu zuten lur hau lantzen ari ziren bi nekazarik. Ondorengo ikerketei esker jakin dugu, erromatarren kokaleku bat egon zela hemen 2. mendean. Begien bistan duguna, noble batek zerabilen bila da, hiritik irten eta bere lurrak bisitatzera zetorrenean. Bere aztarnek mugarri bat markatu zuten arkeologian. Espainiar estatuan osorik induskatu eta argitaratu zen lehen erromatar bila izan zen hau. Denbora pasa ahala, bertako bizilagunek atzean utzi zituzten hemengo etxeak. Historian hainbestetan gertatu den bezala. Zederra den itzultzea, utzi dazu kontatzen, malko urdinen artean. Utzi dazu kontatzen, zederra den jakitea, maiteko zaitu dala, itxasoaren beste aldean. Utzi dazu kontatzen izarren artean, utzi dazu lastantzen hiru akordea guetan. Utzi dazu kontatzen zederra zu ikustea. Utzi dazu kontatzen zu kontatzen, behin ume zirela, amestu zutela, itxasoaren bestaldeaz. Egan egiteko egoak, bakean bizitzeko, ez dute besterik nahi, gaur gurekin dantzatzeko. Iruñak, Arga ibaiaren gainetik igarotzen den Magdalena zubia zeharkatzen duten erromesei egiten die harrera. Bere harresien babesean, Iruña da Nafarroako erresuma boteretsuaren jatorria. Burdinaroan, Iruña izena zuen herri baskoiari
Pompaelo izena eman zitzaion mende batzuk geroago, bertan erromatarrak kokatzearekin batera. Karlomagnoren inperioaren menpe egon zen ondoren, 824 urtean, Nafarrak beren buruen jabe egin ziren arte. Orduan sortu zen Iruñako erresuma. Eneko Aritza izan zen lehen erregea. Erdiaroko Iruña 3 burguz osatuta zegoen. Nabarreria, San Zernin eta San Nikolas. Gatazka etengabean bizi ziren ariketa 1423an Carlos Hirugarrenak batasunaren pribilegioarekin bateratu zituen arte. Harresi batez inguratu zituen eta horrekin iritsi ziren bakea eta adiskidetasuna. Urte haietan eraiki zen Gazteluko plazari izena ematen dion baina dagoeneko existitzen ez den defentsa gotorlekua. Armen eta merkatuaren zen plaza zahar hau, iruindarren bihotza da aspaldi. Baita La Perla hotelean ostatu hartu duten nazioarteko 11 bisitariren egoitza ere. Orson Welles edo Ernest Hemingway besteak beste. Segurazki kale hauetatik paseatuko zituen haren gogoetak Iruñak eman duen pertsona garrantzitsuetako batek, Matilde Uitzik. Pedagogo eta abokatu hau, emakumeen boto eskubidea, dibortzioa eta lanerako sarbidean berdintasuna lortzeko borrokan erreferente izateagatik igaro da historiara. Alde zaharreko punturik garaienean, Andre Maria katedrala dugu zain. Tenplu honen benetako harribitxia ezagutzeko, klaustrora iritsi arte barneratu behar da. Amairu eta 14. mendean, urregileen mimoz egina, Europako ederrenetako bat dela esaten da. Historiak taupaka jarraitzen du Carlos Hirugarrena noblearen eta bere emazte Leonor Trastamarakoaren hilobian. Carlos Hirugarrena arteen bultzatzaile eta izaera bakezalekoa, Nafarroako errege laudatuenetako bat izan zen. Hain zuzen ere, Carlos Hirugarrenaren idazkariak gutun ofiziala idatzi zion Nafarroako altxorraren buruari, zer eta euskaraz. Gutun hori topatzea sekulako aurkikuntza izan zen, lingua navarroruma, nobleen eta erakundeen arteko hizkuntza ere bazela baieztatu baitzuen, eta ez landa eremukoa bakarrik. Haizeak ekialderantz, Leire mendilerrorantz garamatza, Nafarroa eta Aragoiren arteko muga naturalera. Leireko monasterioak 1200 urteko historia duia da. Denboraren zama arindu egiten dute ordea, harresi barrutik datozen kantu gregorianoek. Sendo eta soil, Leireko monasterioa da askorentzat, erresumaren memoria kulturala ondoen gordetzen den lekua. Hemen lurperatu zituzten Iruñako erresumako lehen erreginak eta Nafarroako beste hainbat ere bai. Monasteriotik oso gertu, Esako urtegi ageri zaigu zabal. Urtegiak Aragoi ibaiko urak biltzen ditu. Pirinioetan sortu eta 175 kilometroko ibilbidea egin ondoren, Ebrorekin batzen dira. Elkartze hori urre likidoaren parekoa da, Nafarroako herriberako herriei bizitza ematen baitie. Aragoi ibaiaren gainean altxatzen da, Nafarroako zubi handienetariko bat. Erronkaritik bardeara jaisten ziren artzainek zeharkatzen zuten. Baina Erronkariarren zubiak 785. urtean, Abderraman lehengoaren aurka borrokatu zirenei, Zordie izena. Diotenez,
Kordobako emirraren tropak Haranera sartu aurretik, erronkariarrek beraien emazteak eta alabak hiltzea erabaki zuten. Beraien esanetan, inbaditzaileek gauza okerragoak eginez ziezazkieten. Baina ez, erronkariko emakumek hilea ebaki, gizonak bezala jantzi eta armak hartu omen zituzten. Beraiei esker irabazi zuten borroka eta are gehiago. Haietako batek moztu zion burua Abderraman lehenengoari. Ordutik, bere burua eta zubia erronkariko armarri zaharrean ageri dira. Aragoiko ur indar berrituek elikatua, bertatik oso gertu dago Euskal Herriko arrain aztegirik handiena. Hemen, amuarrain ostadarrak, Pirinioetako amuarrainak eta gaizkatak hazten dituzte. Azken honen arrabak kabiar oso preziatu bihurtzen dira. Hegoalderantz jarraitu eta Xabierko gaztelu ederrera hurbilduko gara. Hemen jaio zen 1506an Francisco Jatsu Azpiliku eta Ignacio Loyolakoarekin batera Jesusen Lagundia jesuiten ordena erlijiosoa sortu zuen misiolaria. Unibertsitate garaian gela partekatu zuten Parisen eta orduan egin ziren lagun. Naiz eta euren familiak bando aurkarietan zeuden gaztelarrek Nafarroako erresuma konkistatu zutenean. Marco Polo bezalako bidaiari handiek inspiratuta, misiolari lanetan 120.000 kilometro egin zituen Francisco Xabierkoak. Lurrari 3 bira emateko adina. Abenduaren 3 batez hiltzen hasian, eta hain zuzen ere, Nafar Euskaldun honen omenez da, Euskararen nazioarteko eguna data horretan. Ezkabako San Cristobal gotorlekuaren historiak guztion oroimenari egiten dio dei. Gotorleku militar hau espetxe bihurtu zen gerra zibilean eta erregimen frankistaren aurkako milaka preso pilatu zituzten bertan. Baldintzak horren ziren lazgarriak, ezen 1928ko maiatzaren 22an, 785 presok bertatik ihes egin zuten. Iesaldi hura ordea, tragedia bihurtu zen askorentzat. Agintariek eizaldia martxan jarri eta 220 pertsona hil zituzten. Ezkabako gotorlekuaren presentziak gogorarazten digu, beste behin ere, zer ezin den berriro errepikatu. Lizarra da gure hurrengo geltokia. Nafarroa erromanikoaren hiriburutzat hartzen den hiri honek ondare ikusgarria dauka. Lizarrara gazteluen gurutzetik hurbilduko gara. Doneiakue bidea, Erromesen karrika zaharretik sartzen da hirian. Kale honek San Pedro auzo ederra zeharkatzen du. Historia idatzi den tokia da hau. Hemen sortu zen 11. mendearen hasieran Nafarroako erresumako frankoen lehen hiribildua. San Pedro elizak klaustro erromaniko zoragarria gordetzen du. Azken honen armailadi liluragarriaren parean, Nafarroako errege-erreginen jauregiaren edertasuna dugu zain. Lizarrak merkatari arima du, Elgazena auzoa, Nafarroako judutegirik zaharrena, populatu zuten sefardien erentziagatik. Pentsa, Lizarrako errabino nagusia, Carlos Hirugarrena erregearen mediku izatera iritsi zen. Tokiko nortasunaren beste adierazpide bat, lizarratarrek biziki maite duten larrain dantza da.
gaiten eta danborren soinua lagun, 12 bikotek dantzatu zuten aurreneko aldiz 1903an. 30 urte geroago berreskuratu zen eta hemen jarraitzen du. Uz diezaiogun haizeari, Lizarratik Iratxeraino eraman gaitzan. Mastiz beteriko itsasoa baitugu zain. Klima lehor eta eguzkitsuak baldintza zoragarriak eskaintzen ditu, mahatxondoek bertako barietatetik onenak eman ditzaten. Ardo honaz goza daiteke Lizarraldean. Bere ardo iturriarekin egiten die harrera erromesei horietako batek. Hain ezaguna da, ezen goizero betearren, eguerdirako agortzen baita ardoa. Orain dela 1000 urte ere, bertan zegoen Iratxeko monasterioa. Nafarroako monumentu multzo garrantzitsuenetakoa. Bizitza ugari izan ditu gaur baino lehen. Doneiakue bideko ospitalea, Nafarroako lehen unibertsitatea 16. eta 19. mendeen artean, Gerra Karlistetan ospitalea, eskolapioen ikastetxea eta baita konzentrazio esparru frankista ere. Monasteri honek gizakiaren alde ederrena eta doilurrena ezagutu du. Iratxeren atzealdean ageri da Montejurra mendia. 1000 metroko altueratik gorakoa. Hau da tradizioaren mendi sakratua karlistentzat. Inguruko herritarrentzat txango klasiko bada tontorrerako bidea. Igoera eta panoramika ikusgarriak maite dituztenentzat autu ezin hobea. Montejurrako gailurretik, Lizarraldearen eta inguruko Urbasa, Handiz eta Lokiz mendilerroen ikuspegirik onenez goza daiteke. Montejurratik beste gailur batera salto egin eta Deioko gaztelura iritsi gara. Nafarroako erresumako talaia garaiezinenetakoa. 900 metroko altueratik, 60 herri ere ikus daitezke egun argiz. Errioxatik Pirineotara eta Monkaiotik Aizkorrira. Deioko edo Monjardingo gaztelu honek misterio handi bat ezkutatzen du. Esaten da, Iruñako erresuma gotorleku honetan sutsu defendatu ondoren, Antxo Gartzez erregearen gorpuzkiak gazteluko txokoren batean daudela ezkutatuta. Inork ez du ordea ezer aurkitzerik lortu. Lizarraldean dago Nafarroako altxor natural handienetako bat ere. Eraulgo artea. Monumentu natural izendatua aspaldi bete zituen 500 urte. Denbora honetan guztian, zenbat istorio ezagutu eta zenbat elkarrizketa entzungote zituen. Doneiakue bideak eunatera garamatza. Energia telurikoek bat egiten duten puntua, tenplarioek eraikia, Eunateko Andre Mariaren elizaren jatorriaz gauza asko kontatzen dira. Tartean, 12. mendean eraikizela Nafarroako Antxa erreginaren aginduz. Izena, Eunatetik badator ere, benetan 33 dira galeria biribil eder hau inguratzen duten ateak. Denak ere, erdi puntuko arkuak. Bere oinplano oktogonala oso berezia da. Espainiar estatuan 2 tenplu baino ez daude era horretakoak eta bestea ere Nafarroan dago. Arga ibaiaren emari oparoari jarraika, Gareseraino iritsi gara.
Antares, Izarbe ibar eskualdean biztanle gehien dituen herria da. Bailara honetan, Izarbe ibartarreraz hitz egiten da, Goi Nafarreraren azpi euskalkietako bat. Xarma Xumeko herri hau, 12. mendean sortu zen merkataritza bokazioa zuten frankoen hiribildu gisa. 110 metro luze eta Arga ibaia alderik alde zeharkatzen duela, bertako zubi erromanikoa Doneiakue bideko irudirik ikonikoenetakoa da. Arga ibaia garbi jaisten da batzuetan eta nahasia etortzen da besteetan. Finean gure emozioak bezala, gora eta behera. Mendian, larartean, aurkitzen da loretxo bat, aurrian umetxo bat, loretxoari begira. Loreak esan nahi dio, umetxo askan azazu, jaionaz libre izateko ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere frutua. Mendian, larartean, aurkitzen da loretxo bat, aurrian umetxo bat, loretxoari begira. Loreak esan nahi dio, umetxo askan azazu, jaionaz libre izateko ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere frutua. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere frutua, ugari bere frutua, ugari bere frutua. Hegoalderantz doa gure abentura, herri berriko merindaderantz. Paisaia ikusgarrien artean, Artaxoako inguru ikusgarriak daude. Artaxoako harresiak erdi arora garamatza. Jakiz beteriko gurdien trosta zarata eta gezien txistu hotsa entzutera ere iritsi gaitezkeela ematen du. Nafarroa, gazteluen lurra dela esan badaiteke, zalantzari gabe, Artaxoakoa da ondoen kontserbatutako bat. 700 metroko harresia, 12. mendearen hasieran eraiki zen. Gaur egun, orduko 17 dorreetatik 9 ikus ditzakegu. Erregearen gazteluarekin lotutako defentsa egitura osatzen zuten hauek. Hemendik,
musulman, gaztelar eta aragoiarrengandik defendatu ziren nafarrak. Gainera, badute bitxikeria bat dorreek. Barrualdetik hutsik daude. Hala, etxaiek dorreak hartzea lortzen bazuten, erraz menperatzen zituzten barruan zeudenek. Bagoaz Artaxoatik, haren aztarnarik zaharrenari agur esanez. Brontzearoko trikuarriak dira hauek. Enerizko atea eta Farangorteako meategia. Nafarroako ondare megalitiko baliotsuenaren zati garrantzitsua. Herriberri dugu zain hegoaldean. Nafar monarkek egoitzatzat aukeratu zuten eta horrek aurrekaririk gabeko bultzada ekarri zion herri txiki honi. Ipuinetako gaztelu bat irudikatzeko eskatuko baligute, ziurrenik Herriberriko gazteluaren antz handia izango luke. Jauregi Zaharra, Berria eta Andre Maria Erreginaren eliza batzen ditu honek. Carlos Hirugarrena nobleak eta bere emazte Leonor Trastamarakoak agindu zuten, eraiki zezaten 1402an. Errege erreginek gustu bikaina eta nabarmenkeriarekiko nolabaiteko maitasuna partekatzen zuten. Horrek, Herriberriko gaztelua Europako luxuzkoenen podiumera eraman zuen. Iturriko ura izateaz gain, lorategi eseki delikatuak eta zoologikoa ere bazituen. Bertan bizi ziren hainbat animalia, baita marzot lehoia ere, erregearen maskota. Joiosa guardadorreak Artur erregearen kondairari zor dio izena. Hala ditzen zen Lancelot mai biribileko zaldunak konkistatu zuen gazteluetako bat. Carlos Hirugarrenak istorio horienganako pasio handia zuen eta horrez gain Lancelot izena ere jarri zion bere semeetako bati. Seme ez legitimo bati, zehazki. Gaur, beste errege erregina batzuek hartu dute aspaldiko haien lekukoa. Herriberako bidean ezin genuen faltzez ahaztu. Herri honi bikoiztu egiten zaio biztanleria uda sargoritsuetan, eta ezaguna da izaera aldetik bakarra eta ezberdina den entzierro batengatik. Pilongo entzierroa. Udal artxiboen arabera, 1752 urtetik, abuzturo errepikatzen da Abelburu suarren aurrean korrika egitearen erritua. Hemen arriskua biderkatu egiten da ordea. 800 metroko ibilbidean zehar, korrikalariek erronka bikoitza izaten dute. Adarkadak saiesteaz gain, malkarretik behera erortzeko arriskua baitago. Ateak zabal hartu gaitu Herriberako erreginak, tuterak. Bere simbolo ezagunena den Ebroko zubi ikusgarriak eman digu ongi etorria. 360 metrotik gorako luzera duen eraikinak. Muturreko temperaturak dituen lurralde honetan diotenez, 1829ko izozte izugarrien ondorioz, ibaiaren gainetik oinez ibili ahal izan ziren tuterarrak. Ebroren emariak ureztatzen du tuterako altxor handienetako bat. Baratzegune miresgarria da Mejana. Berak hornitzen eta elikatzen ditu kontserba industria eta etxe ugari. Kultura ezberdinek ondo zipriztindu dute historian zehar tutera. 802. urtean sortua, jatorri islamiarreko Europako hiri garrantzitsuenetakotzat jotzen da. Hemen, 400 urtez baino gehiagoz izan ziren bizikide,
musulmanak, juduak eta mozarabiarrak. Beste izena askoren artean, kale estu hauetan sortu zen Benjamin Tuterakoa. Errabino ospetsu, idazle eta bidaiaria izan zen judua. Antxo jakituna erregeak tuteraz maiteminduta, neguak pasatzeko aukeratu eta privilegio ugari eman zizkion hiriari. Mezkita nagusiaren zimenduen gainean, Andre Maria katedrala eraikitzea erabaki zuen. 3 atarietako bat zeharkatuz gero, aldare nagusiaren eta koruko aulkien xehetasunetan dagoen arteaz jabetuko gara. Tuterarrei Santa Ana zaindariaren kapera barrokora hurbiltzea ere gustatzen zaie. Klaustroa, Nafarroako arte erromanikoaren lan ederrenetakotzat jotzen da. Tuterari Foruen plazan esango diogu agur. Hemen hiriaren jarrera begitsua zenbatekoa den arnastu daiteke, baita fatxadetan nabaritu ere. Herriberako herrietako armarriak erakusten dituzte, ama batek bere seme alaben argazkiak erakusten dituen arrotasun berberarekin. Bi munduren arteko ataria da Argedaz, Ebroko ibar aberatsaren eta estepako paisaiaren artekoa. Argiak eztanda egiten duen lurralde honetan, arroz soroek ekosistema perfektua sortu dute. Labore hau duela 3 hamarkada iritsi zen lur hauetara, Ebroren deltako arroz soroetatik. Gaur egun baina, Argedazen identitatearen parte bihurtu da. Herritarrentzako bizimodu eta diru iturri bat da hau, oasi bat basamortuaren erdian. 17. mendearen hasieran, bertako biztanleek jende askok ez dakien pasadizo bat bizi izan zuten. Herriko apaizari prozesu judiziala ireki zioten. Delitu benetan lizun eta ezmoral batengatik, bai? Pilotan jokatzeagatik. Zehazki, publikoan sotana lotxagabekeria handiz altxatzea egotzita. Kereilarekin akaso frontoietako talentu handi bat galdu zen, nork daki. Argedazko Kobazulo etxeak umiltasunaren eta biziraupenaren ikur dira. 19. mendearen amaieratik, 1975 urtera arte, pertsona askoren bizileku izan ziren. Alde batetik, ezintasunagatik eta bestetik, herri osoaren jabe egin nahi zuten horiei, alokairua ez pagatzeko autokontzienteagatik. 11 familiak hemen eraiki zituzten bizitzak, herriko memoriaren parte dira orain. Bada garaia errege bardeara, Europako basamortu sorgindura iristeko. 45.000 hektarea baino gehiagoko biosfera erreserba hau, populatuta egon zen duela 3.000 urte baino gehiago. 45 gradutatik 0 azpiko temperaturetara ohituta dauden inguru hauek, ilargi paisaia bihurtu dira, ziertzoaren igadurak eta eurien intentsitateak eraginda. Bardea, bide lapurren eta justiziatik iesi joandakoen babesleku izan zen luzaroan. Santxiko errota izan zen horietako bat. 15. mendearen erdialdean, Nafarroako herriberako basamortu honetan, mandazain, diligentzia eta errege karabanen amesgaizto bihurtu zen bide lapurra. Bardea harribitxi bat, ere muotz eta lakarrenetan ere, edertasuna badagoela ulertzen dakienarentzat. Hemen bukatu da gure bidaia. Atzean utziko dugu Nafarroa. Erresumak loratu eta mendeetan eratu zituzten jende noble eta borrokalariaren lurraldea. Erreginek jantzitako historia daramagu gurekin. Gaztelu ikusgarriena, guduena, konkistena. Doneiako bideko erromes eta emakume gerlarien oinatzen atzetik ibili gara. Mendietako aire garbia arnasten genuela, ibaien zurrumurruak erakarrita edo basamortuko edertasunak lehiuratuta. Gure bihotzek Nafarroarenarekin batera egin dute taupada, bere indar eta historia oparoarekin batera.